Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri Sudurgorrira. Humorea, ironia, autokritika eta giza-satira batzen dituen saiora. Gaur gurekin beti bezala, gurekora balatzaileak, Fernando Agustegi, arratsaldeon. Oskar Estanga, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri. Eta gurekin gaurko gonbidatua Reyes Ilintxeta, arratsaldeon. Arratsaldeon guztioi. Ongi etorri. Eskerrik asko. Prest zaude gurekin bizka bat Esperimentu honetan parte hartzeko prest, bai, oso ongi. Baina ez zara gaseosa, Ez. Baina bai badituzu alako apar edo zaire bereziak. Bueno, hori esaten didazu orain, aberiak gero gauza bere esaten dugu. Gero esango dugu nik eta beste denik. A ber, Burbuila gero galdetuko Ia dizuet. den. A ber, esaten duzuen. Eta, bueno, orain guazen amaiakea zer prestatu digun jakiteko, munduan zer gertatu den, eta bere gauza guztiak, zenbat lan egin duen, guazen ikustera. Kaixo lagun Sudurgorriok, zer moduz? Eta, bueno, lehenik eta behin, gure gaurko gonbidatua Reyes Ilintxeta agurtu nahiko nuke, ongi etorri gurera, eta gaurko prestatu ditudan gaiak honako hauek dira. Lehenik eta behin UNICEF kaleratu duen txosten baten berri emango dizuet, eta ondoren McDonald's izango dugu izpide. Eta nola ez, berriro ere Pablo Casadori buruz hitz egingo dugu, izan ere honek astero sortzen du zeresana. Euskal Herriari dagokionez, Ordizian ospatu den gazta lehiaketaz hitz egingo dugu, eta Nafarroari dagokionez berriz, Iruñan ospatu den tomatearen azokaz. Kulturan berriz, Euskara eta Everest uztartzen dituen proiektu polit baten berri emango dizuet, eta kirolean Alemaniara joango gara. Eta amaitzeko, beti bezala, asteko irudian, bitxikeriak eta kale galdeketa izango ditugu. Beti bezala lan eta lan, Lan eta lan. Bai. Eta gu hori berak sake eta guk resto. Ea, zuen txapapera botatzen. Gora ere ez da komeni, Bueno, zuek esan, zer egin behar den. Zuen abindutara, bai, Lehenengo botean, bigarren botean. Izan zuzen, hori hemen ez dago faltarik, eta faltak bere ez ateratzen. Zuekin oso gustura nago, Bai. Garrantzitsua da parte Lehen baina guazen ez, berarekin ez? Bizka bat nahi dugu jakin, gauza asko daukazu kontatzeko, kazetaritzak ez zenuen, eta kazetari Nafar referente bazaitugu. Bueno, eskerrik asko. Orduan, guretzat, urte pila daramatzazu bai Euskal Herri Irratian, ezta? Euskal Herri Irratian, bai. Begira, Euskal Herri Irratiak aurten beteko ditu 30 urte. Azaroaren 7an izanen da gure urte betetze festa, gonbidatuta zaudete guztiok. Elduarora, iritsi da Elduarora. Ni oraindik ez nire kasuan, 30an. Gazte ez? Baina, bueno, ja urteak dira. Bai, ni hasieratik ez nago, baina bai urte luzeak badituala borron lanean, eta oso gustora. Eta zer da gehien maite duzuna zure lanbidetik? Nire lanbidetik jendea ezagutzea. Zuek bezalako pertsona zoragarriak ezagutzea. Orduan denak horrelakoak dira, denak dira. Bai, normalean hori aukera duzula, gai asko ezagutzeko, pertsona asko ezagutzeko, pertsona oso interesgarriak, eta hori zoragarria da. Eta kazetaria zarenez, aitzakia duzu nahi duzuna galdetzeko. Hori zoi ere gertatuko zaizu, ezta? Nik ez dut aparteko interesik, baina kazetaria nahi zen galdetuko izut. Entzulen... Hori da, nora egiten duzu lan, eta nonko ez zara, eta zer aldiz egite duzu astean? Dena erantzuten dute? Normalean bai. Zetxoioa. Gezurra izan. Ala izan hori beste. Baina beti erantzuten dute, ez? Bai, baina jendea ezagutzea hori da lan honek ematen duen gauzaik politena. Eta ze berri aldizkaria bai zuzentzen duzu? Bai, zuzendu baino gehiago nik idazten dut. Zuk idazten dut. Bai, jefeak baditut pilo bat. Jefeak dira, antolatzaileak dira toki entitateak. Aldizkari hori hasi zen duela 22 urte, aurreko fase bat izan zuen, duela 24 urte. Zezar, deitzen zen, Zezar, horren da ze berri. Bai, hori da, zar, berri zar. Ze berri, zarrak berri. Batzuka ez dira aportazioa, baina. Hori da, eta hor toki entitateak dira bultzatzen dutenak proiektu polita hau. Udalarteko aldizkaria da, gero doainik
banatzen dena, eta bilabetean behin kaleratzen dugu euskararen berri emateko mundu guztiari, artikuluak gaztelaniaz eta euskaraz egiten ditugu, kolaboratzaile zoragarriak ere baditugu, eta horretan, bai, eta nik testuak, eta ideiak, eta elkarrizketak, hori oso polita, eta gure ustez oso funtzio polita betetzen du aldizkariak. Zubi gintzan aritzen garago, ez? Zubiak hizkuntz komunitateen artean. Hau da, batzuetan ikusten dugu, ez da, euskaldunok egiten ditugun gauzak, batzuetan gelditzen direla gure munduan eta erdaldun askok ez dutela horren berri izaten. Orduan horretarako gaude gu, Zeaberrirekin, horren inguruko informazio guztia ere helarazteko euskaraz ez dakit jendeari. Eta argia aldizkarian ere idazten dut? Bai, hor 3 astean behin aukera dut elkarrizketa bat egiteko. Zuko aukeratzen duzu, gaiak? Bai, jendea izeneko atalean nago, beraz nirea da persona bat aukeratzea eta berai proposatzea, noski, elkarrizketa luzeska, personala egitea, personala eta profesionala hor, denetikan hasten da. Ez gauza bati buruzkoa, ez lan zehatz bati buruzkoa, baizik eta pertsona horren bere bizitzai buruzkoa, eta bere pensamoldea, bere esperientziak, oso polita hori ere kotillatzeko. Zuri egin dizu. Nik dena kontatu nuen. Bai, Fernandori horrein dikaraziot. Nik dena zu kontatu. Zer arabera aukeratzen dituzu gaiak? Gaiak personak aukeratzen ditut. Nik suertea dut halako gauza bat egin ahal izateko argia bezalako aldizkari batean, niretzako hori lujo bat da. Eta nik aukeratzen ditudan pertsonak, aukeratzen ditut oso interesgarriak iruditzen zaizkidalako. Gustatzen zaizkidalako, eta orduan proposatzen diet. Hori piropo bat. Bai. Reyes nitaz gustatzen da. Pila bat Nitaz ere. Poliamorraren garaia. Hori da. Naturalki gainera. Bai. Hobe poliamorra monopolia baino. Nik monopoliara gustatzen zait. Baina monopolia. Amor poli. Monopolia hori kontraran bat da. Poliziak ez horren beste, baina monopoliak hori. Eta zein da gehien gustatu zaizun, ero gehien unkitu zaizun elkarrizketa? Ero gustatu zaizkizun, asko gongo dira, baina igual. Elkarrizketa, nik uste dut, elkarrizketa guztiek bat dutela zerbait polita, momentu polita, eta persona horiek ezagutzea lujo bat da. Bai. Inorre egonda, igual, harritxu zaituena, ero... Elkarrizketetan, momentu asko dira politak, eta kazetari bezala momentu bereziak ere badira, ez soilik elkarrizketetan, buruz-buruko elkarrizketetan. Adibidez, nik goratzen dut oso ongi, azken hauteskundetan, 2015ean aldaketa suertatu zenean, hauteskunde gaua niri tokatu zitzaidan egitea UPNren egoitzan. Egoitza zuten hori Iruña Parko Telean, eta niri tokatu zitzaidan, beti banatzen dugu, ez da, kazetarion artean lana, eta niri tokatu zitzaidan hor. Eta hori bizitzea, momentu hori bizitzea oso interesgarria iruditu zitzaidan. Ikustea nola zikoan bozketa, emaitzak nola ari zirena ateratzen, ze erreakzioan zituzten haiek galtzen ari zirelako, ez da? Eta ni hor gozatzen, eta ikusten, ez da? Eta oso momentu bereziak izan zen, momentu historiko bat izan zen, noski, eta antxe, suerte hori, bai. Eta sentitzen. Guria momentu bereziak, edo eta kazetari bezala ere, askotan tokatzen zaizu bestelako kontuak egitea aurkezpenak, edo mainguruetan parte hartzea, edo ekitaldi publikoak aurkeztea, edo olako kontuak, ez da? Eta esate baterako, azken korrika Iruñera iritsi zenean, eta nik suerte hori izan nuen, holtza gainean egon nintzen, bai, eta ikaragarri izan zen ikustea, nola iristen zen olatu handikote hori, ze ilusio zegoen, ze emozioa zegoen, ze euskara zegoen airean toki guztietan,
gure alaba txikiak esaten zuen bezala, hau San Ferminetako giroa da, San Ferminetako bezalakoa, baina koloretan, kolore guztiekin. Zer, San Ferminetan bakarrik txuri-gorria. Eta han kolore guztiak zeuden, eta euskara barra-barra, eta ilusio eta gogoa, eta izugarria. Eta kazetaria espazioan izango, zer gustatuko litzaizuke izatea? Nik txikitan ilusioa nuen medikuntza ikasteko, bai? Hoi gustatzen zait. Gustatzen zitzaidan, bai medikuntzan estetika, bai? Bai, tresneriak, batak, hori guztia. Hemen zintzilikatzen auskultatzeko korbata hori. Fonendoa, fonendoskopio, dena. Eta batez ere, medikuntza azken finean zer da jendeari laguntzea, ez? Jende guztiari laguntzea eta bere osasunaren alde egitea eta alderdi hori zugarri garrantzitsua iruditzen zait, bestei lagundu ahal izatea eta hori betean gustatu izan zait ikaragarri. Baina, gero ja, ezakit gauzak okertu ziren eta kazetaritza ikasi. Berdina egiten duzula, baina beste bide batzuetatik, ez? Batez kardiologia, ez? Sentatzen ditut arimaren eta bihotzaren zauria. Beste bide batez, ez? Eta amaitzeko badaukazu esaldiren bat bizitzarako balio dizuna, ero esaldi filosofikorien bat, ez dakit? Bueno, ez dauka esan beharrik filosofikoa, zuri gustatzen zaizuen esaldi bat. Lehengo egunean irakurri nuen bat oso polita, eta gaia etxean daukagu jarrita hor bistan, eta... Oskailuan. Kasi, oskailuan ez dugun tokirik garzaia jartzeko, baina horra paretegi batean. Irakurtzen ez baduzu, ez da deus ere gertatzen, baina irakurtzen baduzu gauza asko gertatzen dira. Oso polita iruditzen zait. Hartu kardugu, ez? Hori esaldi bat. Bai. Oso polita, bai. Orain guazen Amaiakin, aber munduan zer gertatu den, Irakurtzera, datozen... Irakurri egin behar da, irakurri. Eaze berri. Reyes, zenbat kontu interesgarri ekarri dizkiguzun, ze gustora egon garen zuri entzuten. Gaurko albistei hasiera emango diogu, UNICEF kaleratu duen txosten baten arabera, munduko nerabeen erdiak bullyinga jasaten du. Zenbat ez da? UNICEF, erdia. Genekien ez, asko gertatzen zela, baina horren beste. Ez dakit, zer gertatzen da? Kopuru sobera handia, kaso? Esan behar genuke ere, argitu behar genuke, zer izango den bullyinga datu horiek betetzeko, bai? Nik uste honek argitara ateratzen duela, orain arteagian bullyintzat ematen ez ziren jarrera batzuk, ohartaraztea bullyinga direla. Nik uste horre egon daitekela honen iraultza, ez? Esatea norbaiti oihu egite edo farre txisteak egitea beti norbaiti buruz, bullyinga dela. Ja, baina bullyinga, konzeptu zabala da, baina dena ere ez da bullyinga. Ez, baino, uste duguna baino gehiago agian bai? Agian bai, baina desberdindu beharko genuke akaso kontu puntuala ote den, jazarpen puntuala den, momentu bateko edo jazarpena edo gauza jarraikortasuna duen zea bat, ez dakit. Hor ez dakit, baina normaki zerbait jarraitua da, ez? Ez da zerbait puntuala nik orain zuri momentuan... Baina, datuen arabera hemengo erdiak bullyinga jaso dugu. Hori da, hori nahi guzan. Eta ohartzen baldin bazarete, eskolan edo institutuan denok genituen rolak. Eta roletan, gaur batek esaten zuen bezala, ez? Bi musika estilo daude, edo ona, edo txarra. Eskolan ere ez badaude bi, edo zapaltzaileak, edo zapalduak, ez da? Eta ez du, badaude neutro batzuk, baina normalen ze kontu tristea bai jasotzen duenarentzat eta egiten duenarentzat ere bai, ze azken finean behiratu behar da ere bai, ez? Zergatik batzuk diren zapaltzaileak ze nolako presioak eta ze nolako historia jasotzen dituzten aur gaztetxo horiek horrela jokatzeko. Bai, hor zer dago gibeletik, ez? Hoi da. Da gero internetak ere gainera, gerota, ez? Bai, tresna berriek, aukera gehiago, tresna gehiago emate dizute, mugikorrek eta ez, gehien bat, klasean bakarrik harremana, eta orain klasetik kanpo ere badagoela, gune berriak non gertuago. Bai, baina arrakastaren gizarte honetan, ez da, ematen du, arrakastatxu izateko indartxu izan behar duzule eta zapaltzailea. Bestela... Kompetitibitatearen. Hori da, kompetitibitatea ikaragarria. Horregatik diot, gerota zabalagoa dela bullyingaren kontzeptu hau, bai? Ez dela ere violentzia fisikoa bakarrik, psikikoan ere gauza asko, badela ere, izan daitekela, ez dut izaditua, baina ez baloratzea bestea, edo gutxi estea bestearena eta gore estean ere, orduan, hemengo erdiak
UNICEF, ez UNICEFen arabera jaso dugu. Hombre, nik txikitan bai. Pixka batean, neurri batean, karo, garai hartan ez genekien hori bulina zela, baina batzuk etortzen ziren jostaldian, eta galdetzen zuten, zer duzu, 11-ekorako? Klasikoa. Eta gustatzen bezitzaien lapurtu ez? Eta zu, orduan gubiok betetzen dugu... Bai ez, zuri egiten zizuten. Nire izan, como herriko inoxentea esan toda... Betilen residentzia batea, imaginatu. Guri ere, bai. Baina, bueno, sufritzen zenuen asko. Sufritzen nuen, baina gero bilatu nuen nire bidea. Eta gero pozten naiz, denborak ere jartzen duela, ez, pertsona bakoitza bere lekuan ere, ez, baina, bueno, nik uste polita dela eta garrantzitsua argitzea, bueno, min txiki asko, batzutan da, ez dute erakutsiko, ez dut sentituko, ez ahula izateko, baina horiei lekua matea, eta esatea, horrek ere badu bere garrantzia. Bai, hori aztertu egin behar da. UNICEF, bai. zurekin gaude. Hausartek izan behar gara, Clare, aurrera egin behar erdia, da. Eta bakarrik inoiz bez, Batu egin behar gara. Eta isilik ditu, eta ez, lekuko isilak eta mutuak ez ditu nahi. Gauzak, konpontu egin behar dira. Aurrera da, no. Aspaldian izan zarete McDonald'sen, espero ez. Ba entzun ongi zeren eta McDonald'seko ensalada jateagatik, 500 eta piko diarrea leherkor kasu egon dira. Ez dakit zehazki zein diren diarrea leherkorraren sintomak, baina bada ezpada ez nuke probatu nahi. Ni galdetu barran zein diren ondorioak, ez? Zein den diarrea leherkor hori, ez? Hori nahi Pues izan egatek imagina, leherkor horrek kezkatzen nahu. Batza estua jartu, Ze kakeria bueno, no, baina leherkor hori. Kakeri, hola da, zerbait ere xumea, ez? Hola, etxekoa. Zurdeatu dezakezuna. Zuek non bazkaldu zuela. Nik etxean, etxean. Burger King, sartu lekuratako. King eta Queen. Etorri honetako bazka ere, igual leherkor. King eta Queen. Hori leku batera sartu eta barra batera da, kontuz! Gaur McDonald'sen bazkaldut! Jo, ez dut pentsatu nahi McDonald'sen lan egiten duenarengan. Ze bazkaluta segiden pentsatut lertuko dela, edo ez? Bueno, baina igual haiek ez zutean bazkaltzen. Hori da, Ez ez, baina komuna jarritu behar duena. hori behin Dela lasai ze bakarrik da ensalada jateagatik, orduan lasai jan hamburguesa. Bai, ez? Zuzenean, Normaki jendeak McDonald'sen, ez da Hori, egit. normalean Ensalada ez hamburguesak, eskatuko, ez, ez da unitz, ez? Ezakit, ni ez... Ikerketa bat egin beharko zen. Ni naiz bezero. Ezakit. Hau, inkesta txiki bat, zenbat aldiz egon zarete McDonald'sen? McDonald'sen nik igual bizpa hiru aldi. Ni Nire hiru bizitza edo lau. osoan. Bizitza osoan, Bai. Hori da. Behin Parisen, eta gau diru gutxi, eta beste behin uste Bartzelonan zela gauza bera, diru gutxi, gazte, pinpon-pinpan, eta hemen uste dut behin egon nintzela, eta Burger King eta Kentucky eta horietan ez. Baina ez zaizu gustatzen, ez? Ez, hori janari zaborra da, alde guztietatik kritikagarria, eta ez nik ustuta elikadurak badula izugarrizko garrantzia, horregatik nahiago dut baztanen bazkaltzea. Baztako aratxe jaten. Asko zen. Eta txokolatea goixo-goixoa. Ere Bai. Eta sagardoa, eta ardo xurie, eta gazna. Naiz zatarteko. Hobeki esagutzen ditut baztango ostatuak Burger Kinga eta McDonald'sa. Eta nabari zaio. Ez dut kakeria leherkorrik. Lehen aipatu dizuedan bezala, Pablo Casado albiste izan da beste behin ere. Izan ere, bere diskurso batean esan du, Viva el Rey espresioa gure eguneroko elkarrizketetan sartzen hasi behar genukeela. Eta imaginatuko duzuen bezala, honek sekulako zeresana sortu du sarean. Nik uste hor, singularra eta plurala Pablo Casado ez duela... Viva Reyes! Viva Reyes! Ni hasi barnez praktikatzen jo. Eguno zer moduza da, Viva Reyes. Bai. Nik egunero, atxatu, istudioi behira, Viva Reyes! Viva Reyes! Bi hogita otarteko, Viva Reyes! Nik
Oso praktikoa da. Aipatu daiteke kompetentzia. Telebistako saio batean, beste kate batean egiten duten... Ez da guzti. Wyominek eta egiten duten saio horretan, egin zuten parodia bat oso polita, jarri zioten musika, zuke gainera Oskar asko dakizu horretaz, hola base batzuk jarri zioten tablako. DJ Viva el rey! Bai, oso polita, Viva el rey, eta holak. Eta oso montaje polita egin zuten, eta hori, bueno, ezakite exageratu utxa, ez da? Ematen zuen, Pablo Casadori entzun da, erregeari esker ditugula zerbitzu publikoak, ongizate estatuak, dena zor diogula berari. Dagoen bezala gotea bai, ez? Bertzela hobe egonen zen. Viva el rey, bizi da, erregea, eta ongi bizi da gaina, edarki ongi guri esker. Hala ere, nabari da Pablo Casador masterrak eta denetik egina dituela, Tiko ikasia da, Erabiltzen ditu denak, telebistan agertzeko. Denaren esaten dute tamainak ez duela importa, baina ezakinik, zuek ikusi zen ituzten berak aurkeztutako lanak eta master, bukaerako lanak eta txostenak eta bazien hogei horriko... Kalitatea. Tamaia, zakit. Beste batzuk potoloago dute, tesia, diot. Tesia, bai. Bai, eta gaina publiko egiten dute. Bai, erakuste dute. Baina honek, hola, fina, mea, ez dakit, fundamento ondirikote dagoen hor. Baina, tira. Baina, hemen ikusten da, haunek galanen modu ezberdinak, ez? Batzuetan da tamaino, beste batzuetan da elegantzia, eta beste batzuetan da astunak direlako, ez? Ez sistema ezberdin daukaten nabarmentzeko, ez? Eta azkenean beti bukatzen dugu batzuen tonteriak entzuten eta joan ingurun aritzen. Bakizu zer esate dizudan? Viva el rey! Ze feudal gelditzen den dela bere, ze feudal. Twitterren eta ez, Viva el rey Elvisen, ez? Bai. Viva el rey. Viva el rey y los diezmos, ezakit oso. Ni nahikoan, hortza garbitzera noa, Bueno, guazen Euskal Herrian, a ber, zer gertatu denez, ja, a ber, ez da oso albiztera. Lekarozera joan da Ordiziako gazta lehiaketaren saria, eta San Sebastian Gastronomika elkarteak 8.750 eta 50 euro ordaindu ditu gazta erdiagatik. Gutxi dut zait, gutxi gazta erdia. Beste erdian ondago, Fernando. Beste gazta erdian ondago. Ekarri berzenuen zatitxo bat, pixka bat. Baute txian, oiez, bertzerdi bat erostitaka. Ez nuen hain bertze horrein du, garestia ez da izako, ez? Ez, baina ona, posten ez, Julen, Mai... Dena den, lehen biziko saria, lehen gogunean uarteen ere irabazi dute. Bi hastez irabazi du... Julen Arburua, Infernuko Gasna... Ditzen da Infernuko Gasna. Bai, ze Infernuko Gasna. Beren Kortariko Gasna, eta gero Idiazabal izendapenarekin Infernuko Gasna. Zepolita, bai, Infernuko errotare... Bai, horabidean dago, baserria, eta Infernuko errota eta urbil. Bai, gertu, eta hori, bai, begira, gustora egin den nioke elkarrizketa bat direnik. Bai, aski mutiko jatorra. Bai, Julen, hor baldin bazaude, deituko dizut. 26 urte bertzerik ez dela, 5 urte hasi zen, Gora gaztaren erregea. Hori, gaztaren erregea. Merezi dute, bai. Bai, zalantzari gabe, eta bueno, eta baztanen, eta bueno, eskualde osoan dauden nekazari eta beltzain gazte guztiek, Bai, ez, Julenek ere, Kortariko Gasnak, aurten Espainiar Estatuko Gasna oberenaren saria ere eskuratu du, Baina hori ez da ingarrantzitsua. Ez, hau eta berak ere errantzuan, honek... Amengoa, ez? Animeleko ilusioa, hor dizin, ez? Bai. Niri oso garrantzitsua iruditzen zaite gazte hauek egiten ari diren lana. Esate bateako anizko jauregiakoak eta beste batzuk horre eskualdean ari dira jotake lanean. Eta izugarrizko lana, formakuntza handiarekin gainera, profesional bikaina, eta beira, ilusio horrekin gauzak aurrera hartzeko. Eta kalitatea, hor bai, kantitatea baino, kalitatea... Zalantzai gabe. Eta gaztaiek erosten dituzten elkarte eta hauek, zer egiten dute gero 8.000 euro ordaindutako gazta bat? McDonald'sera eramaten dituzten. Ensaladarik ez, mesede, bezero bipentzat. Hori kontatu zuten behin, bai, dituzte baina bezero bi poiek, eta hola, gaur postrerakoak erako dizut gazta irabazlea. Zatitxu txiki bat, ez? Bai, horixe. Gora gaztaren errege. Lagun Sudurgorriok, tomate zaleak zarete zuek, Iruñean
Zaporeri gabeko tomatearen aurkako borroka helburu izanik, tomatearen azoka ospatu dute. Tomate saleak zarete? Bai. Ikaragarri. Ni ere bai. Bai, baina egiazko tomateak, Egiazkoa. zaporeduna. Zaporeduna. Hauek bezalakoa. Bai, hauek sobera borobile eta ongi, hola, izaten alde batzuk hola txuxiago. oso iguala dira, oso iguala dira. Eta kolore horrekin, eta Kolorea hau ez da txarra, argiagoa denean orduan, baina hola gorritxo. dena dezen barietate dauden. Bai, ez da. Zema for, zema txuro eta zema... Pila bat. Bai. Itxusi horiek oso modan daude, eta eta ikaragarria, dena den hori egia da, supermerkatuetan eta denda batzuetan, hola patata gutxa saltzen dute, eta... Urte guztian dagoen. Normak ez, tomate garaia, sasoian sasoikua. Tomatea eta gaztaia, zelako ondo, ez, bazkaltzeko, Bai, baina... Ensaladatxo bat. Baina ensalada ona, ez? Ohitura okerrak hartzen nahi gara, urte osoan nahi dugu denetika, eta hortik handatorra. Urte guztian McDonald's, bai. Erregia bezala bizi nahi dugut. Bakarrik eguberri egunean. Erregia bakarrik egur. Eta orduan ere paso egin daiteke. Dietan, errege dietan nago. Errege dietan. Neri sortzen dit kakeri esplosibo. Baina gehiago hemendik. Primera, bai, tomate ikaragarri goxoak. Bueno, zuk izanen duzu baratzerik, zuk bai, Nik ez dut Nik ez dut, bai, baratzekoak kartzen azkiate, Nik lanik inabai atentut, bai. Aitortu behar dut. Zapore Zuk izanen duzu baserrita bazara, Badaudelako estamentu batzuk Euskal Herrian, ez? Batzu dira baratza dutenak, besteak dira baratza dutenen auzokoak, eta besteak dira supermerkatura doazenak. Orduan, bi eta hiruren artean mugitzen naiz. Neko handikan gelditzen zaizkit lagun batzuk, hori da, eta oain handikan zeo paditzen digute. Hori da auzokide. Zestoragarri diren lagunek eta familikoak. Bueno, urrengoan badakizu, gazta eta tomatea. Bai. Karriko dugu. Eskutsik etortzea ere, Fernando. Bakzat bastatzen den, belaten, orai, hauniz taratzen dela maldagoitxi. Eta piso hauniz kartzen badu. Eta galdu daiteke. Bai, eta beroa, eta... Bastandarrak Bueno, Txukuña kainaka. Kainaka batek garratzen zuen, horian miraria zela. Hori lehen zen. Pekatua baina hau miraria. Hori lehen zen. Betiko, topiko, tipikoak, Guazen aber aldatzera orain tomateak eta gazta, eta guazen aber amaiakin aber kontatzen digun orain. Kulturaren tartea orain. 15 euskal gaztek oxigenoa euskerari 6.000 metrotan ere proiektua sortu dute. Eta helburua euskara xerpa hiztegia sortzea da hain zuzen. Zer da? Oso polita. Euskara xerpa, Bai. basiko batzuk. Basiko batzuk. Basiko batzuk 6.000 metrotarako. Beste bat. Zaude! Motelago! Olako gauzak, Lako. Bokata aztu duzula. Non dago McDonald's. Neko papera! Basiko batzuk. Bai, hor, oxigeno gabe pentsatzea ikeragarri Zaila izan da, da, Oxigenoak ikostatzen da. Bai. Bai, zue bazarete mendigo zaileak gura txaltzatzen eta ez da, asko ez. Ni olakoa ez. Niri mendia gustatzen zait izugarri, ez naiz egon hola mendi altuetan, nire mendirik altuena, hola 3.000koa edo Pirineoetan, baina gustatzen zait. 3.000. Ondo dago, 3.000. Bai, gazte garaian. Ni naiz gehiago mendi behizalea. Mendi behizalea? Mendi behizalea, Ez mendiko behien zalea, baizik eta mendi azpietan dagoen. Baina behizaleago da, Maldan berako mendi horiek oso ongi daude. Bai. Hemendik, mendikara. Nire gustatzen zait sofritzea. Mendian behiti. Beitik, Nire gustatzen zait aitzulotan. behiti gatea. Mendigo izale gertu dute. Baldan behiti gehiago kostatzen da, Hor, gehiago sufritzen da. Batzuk gaizki pasatzen dute, Ni gustoko dut. Zailena, baldan behiti gehiago. Bai, batzuk gaizki pasatzen dute, belaunetatik eta sufritzen dute asko, eta hola, baina bueno.
Tira. Nik goiti sufritzen dut. Pisuak eta gezu. Bueno, eta segun zer daramatzun motxilan. Behin goratzen dut lagun batek eramantzuela bazkaltzeko zezenkia. Kaxola handi bat eramantzuen, olako fiambora handi bat motxilan, eta galdetuzun, bueno, non bazkalduko dugu behan edo goian, eta bueno, ez genekien, hori zeukala motxilan, eta esan gero, guk bokata misera hori triste bat, goian igual. Orduan gora eramanen dugu bazkaria? Bai, eramanen dugu, eta gero, iritsi ginen, goraino, eta gau, erakatea zuen fiambrera fabuloso hori Abar eta gau, nik ezagiz, kilo eraman zuen gaixoak. Eta hori, bai, eskertu genion, aprezio egiteko jan egin genuen, eta gero, Indarra gertuta, ja, ez? Bai, batzuk alakoak dira, erabati ez Orduan iztegian ere sar dezatela hori zezena, ez? Bai, zezenki, Ja, ez, horrei galetu zela. gixatua. Zu norekin jatun zara hemen dira, zakurrarekin? Ni zezenak. Zakurrak Eta izbetenain hori, pixkat kaso egiteagatik berriari ere, baina egingo dute txerpei erakutsiko dizki eta gauza horiek edo zein izango da helburua, edo jendeari... Bueno, berriro... Ez dakit oso ongi. Euskaldun pila ibiltzen da Olamendi goi hoietan, eta, bueno, egitura asko dago, ezta? Bai, orduan beste ekimen bat gehiago euskararen alde. Oso ondo. Zeberrin elkarrizketa izan. Hori, eta orain Apuntatuko dut ere bai, Julen Arburua... kulturatik kiroletara joango gara, ze kontatzen digun. Hau kirola bada, ez? Baina, bueno. Kirol albiste bitxi bat ekarri dizuet gaurkoan. Izan ere, Alemaniako artista bati 600 euroko isuna ezarri diote eliza bateko altarean flexioak egiteagatik. Eta non dago hor... Egin behar zituen reflexioak. Inflexioak. Genuflexioa. Altarea ez da gehiago, Genuflexioa deitzen da hori, ez? Genuflexioa. Ez, bola aldarearen aurrean deitzen den hori. Genuflexioa. Genuflexioa. Ai, katekexia! Belauna. Genuflexioa. Zema gauza ikasten dugu hemen, Zemat ikasi dut. Inor ez du aipatu genuflexioa. Adin bat dugunok, ja. Gora errega! Gero ginen dizu genuflexio bat, ikusteko teknika nolakoa. Entzule izan behar dut, genuflexio sartu zaitu dela. Bai, egia da. Egia da. Horra, zeureleko isuna mango ditu. Eta nik bere inkapena eman ditu. Eta dena den, uste dut, honi jarri dutela isuna, artista delako, eta holako gozak egitagatik. Izango balitz kirolari bat, eta denak, haze hori, Pentsa, Nafarroan dola gutxi ez, Iruñean dola gutxi izan joan ez, ere, artista baten obra, ez zen? Ostia kontua ziren. Bai, horre bai entzua lana, Bai. Horre bai, ez da sufritu. Uste dut, 200 eta piko ostia donola ziren. Bera zuen artelan bat. Mezetara, hainbertze aldiz. Bai, hartu zituen formak, ez? Eta ian beharrean gorde egin zituen gero performance bat artelan bat egiteko. Idatzi zuen pederastak edo horrelako Bai. Eta hori, eta gero, Elizari ez zitzaio bate gustatu. Gero izan zen erakusketa bat, horre udal berriak parte hartu zuen erakusketa horren antolaketan, eta hori izan zen kalapita ederra, bai. Baina gero erakusketa hori erosi egin zuten, ez? Eta eraman zuten, bai. Eta gero hori gauza gehiago egin ditu. Nola zen, Azkona? Abel Azkona. Abel Honek performance ugari eta nahiko eta berak bazituen, badu oso bizi modu gulatza izan du, eta txikitan eta tratu txarrak eta mota guztietako historiak izan ditu, eta jakitera bateko modu bat ere izan zen, eta Eliza Katolikoaren barruan gertatzen diren gauza ilun asko eta asko salatzeko modu bat ere bat zen. Egun hauetan ere ikusten ari gara, ez da, ze gauzak ateratzen ari diren non jaso naitek dezaten horrelako artistek gure
genuflexiorik beroena. Hori da. Genuflexioa. Gauzak kontatu egin behar dira. Eta gaizki dagoena zuzendu. Baina ez izkutatu, ez tapatu. Hori inoiz ez. Zentsurarik ez. Hori da. Hondarribian ospatu den alarde parekidearen argazkia aukeratu dut aste honetako irudi moduan. Iskanbila handiak izan dira eta Jaizkibel konpainiakoak plastiko beltzen eta txistu artean hartu dituzte. Gainera esan dute azken urteotako gogorrena izan dela. Eta tristena ikustea, plastiko beltzoien atzean zudenak ez ziela 80 urteko pertsonak eta emakume asko eta asko. Horrek esan nahi du, noraino barneratu duen oraindikan gure jendarte honek, ezta? Hori jarrera patriarkal hori eta jokamolde hori, oso tristea da. Tristea, bai. Ez du durortzena. Ez que klasikoa galtzen ari da. Klasikoa hemen zer. Eta olakoak ez. Karroa behar dugu, karroa, ze karroa. Alardeak ez, herri haunitzetan daude ez, zer nahi dute, hau, arras larri ez, baina herri haunitzetan, ohitura desberdinak, dantzekin, mutildantza, edo bazkariekin, bela gutxi arte, bazkarietan, elkarteekin, ez? Denetan daukagu gure alardea, kirolekin, hori dena berritu, elikatzen dugu, apurtu eta berritu egin behar dugu eta hoize. Eta horren kontra, eta bazterkeria horren kontra aritu behar dugu guztiok. Horrek ez du izenik. 21. mendean horrela ibili behar izatea ere. Eta hori, eta matxismo eta mikromatxismo eta makromatxismo horien aurrean ere, egunero esan behar da eta salatu egin behar da. Hori bai, baztaren ze moduz mutildantzekin eta bagoaz aurrera. Nik uste, normalizatu den, ja plaza parekideak dira, eta nahi duena dantzatzen dut, eta ez duena nahi ez. Kontra zeudenak, kontra segituko dute horiek, ez? Bai, batzuk kontra segituko dute, bertze batzuk behar da hausnartu dute. Haupa neskak, hartu behar ditugu plazak. Zer egin beharko da, ez, horren aurka? Batez be zuk zer esango zenioke gaztetxoei? Ez, guk emakumeok ahaldundu egin behar dugu, eta nik zuk bezain besteko eskubidea dauka, eta hori egiteko eta mene egoteko. Punto. Ez, baina zer egiko dute buruan, ez? Eta hori. Bai, azkenean mendetako hezkuntza barneratua dugu, ez? Eta kostatzen da, ez, aldatzea. Batzuk gehiago bertzei baino. Nik grazia egiten dira ja, eske betidanik izan da horrela, betidanik ez. Dena gauza guzti badute beren hasiera eta beren bukaera. Eta betidanik hori. Eta behar da zertaz den, ez? Betidanik ez da egin alarderik, betidanik ez dira egin nola dantzak guko egune ezagutzen ditugun bezala, betidanik ez da hitz egin gaur egune hitz egiten dugun euskara, betidanik gauza gutxi dago betidanik. Betidanik egiten diran arren ez da arazorik aldatzeko, etortzen dira kotxe modelo berria, ze marabila, ikusiko dut ze berritu. Tradizioak daude berritzeko. Horrek geldituko gara. Eta ongi sentitzeko, ekintzak daude egiteko eta ongi sentitzeko. Eta ez bali baduzu genuflexiorik egin nahi, eta nahi baduzu egin, eta mutila izan, edo neska izan, edo zintokitan, McDonald'sen izan ezik, gero lehor genuflexio doblea. Eta ez gara gu, debekatzeako. Debekatu ez, aurikoa ematen diogu jendeari kontu zeiaten duztu. Baina dena den ere konfiantza pixka bat, eta hemen horri ere joan da bera ez, prozesuetan. Eta agian mutildantzetan prozesuak egon diren bezala, eta gauzako katzeko dago, prozesuan dago, ez pentsa. Ematen du prozesuak atzeraka egin duela, ez? Eta hori da... Oso trista da, bai. Eta hainbesteko indarkeriarekin, eta hori trista da. Indarkeriarekin ez. Aber, Amaia, orain ze kontatzen diguzun. Bitxikerien tartea orain, birala egin den bideo bat ekarri dizuet, eta bideo honetan broma bat ikusten da, zeina familiak aur bati ikusezina bihurtu dela sinestarazten dion. Ikusi bideoa. Hold on 1 second, ready? See me coming, Tosh! Era! Fuck! No! Take me to Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my
God! Oh my God! Pardon, if you're here, take a picture with me. I film. I literally have my hand. David, do you hear me? I have my hand on him. David, do you hear me? Holy God! Pardon, take a picture. Take a picture. Go, girl. I'm smiling. Got it. You got it. Let me see. Oh my God! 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 The papers are moving! Oh my God! Oh my God! Pardon, if you're here, grab this from my hand! Oh! Oh my God! My God! My God! Oh my God! Pardon, sit in the chair! Oh, he's here! Put him back! Put it back! Oh, chill. Bronchitis! FEMA! Oh my God! Was that cool? No. Hold on, can I tell you something? We saw you the entire time. I'm so sorry. How did you do that? We took the picture earlier. That was amazing. Oh my God! Oh my God. Bullyinga. Bai. Niri iruditzen zait, Eta familia barruan, hori. niri izugarri krudela iruditzen Zelako gauzak egiten ditu. Ze, gaixoa. Eta bere familia zen hori, ero zeintzu ziren horiek. Baina, pentsa, aurrentzako gaina ze garrantzitsua den identitatearen kontua, eta ezakit zer, konfidantza, eta baten esatea, desagertu zara, ez zaitu ikusten edo. Bai, nik hasieran uste nuen bertze modu batera zagoela planteatu, ez? Bueno, zerbait magikoa bezala, ez? Bai, hasieran baina ikusi dudanean sufritzen daizela, ja. Tratutxa. Ez, para, ez, egin behar dira. Joku bat zela, jolas bat, fantasia, ez? Baina jakinda, ez, pizka bat, claro. Ez, gaizki pasten nahi zen, orduen ja, moztu behar da. Umea zegoen, agarrez eta sufritzen. Sufriarazioa ume gaixo bati, bideo bat egitearen, ze igual helburua hori zen. Helburua hori baten dudala, ez? Baina zabaldu bat dino dute horregatik da. Nik uste, dauzkagula umorearen kontzeptu erratu eta txar asko. Eta bat da hau, pentsatzea besteren kontu barre egitea umorea dela. Eta hori umorearen zati bada, baina umore zati gogorra da. Hori da umore batzuen krudeltasuna mozorrotuta umorearen Sudurgorritik horrelako umore, hitz egin dezakete eron izenean? Sudurgorritik horrelako umorea, ez zaigu iruditzen, ez zakiguten satira, ironia, ez zaigu gustatzen. Umorean denok egin behar dut. Gaitzespen irmoa. Sinatuko dugu orain txerretan, komunikatu bat eginen dugu. Eta bidaliko diogu gutun bat honi, mutiko honi, elkartasunez. Bai, bidaliko diogu. Bale, espero dugu, eta jakin etzarela ikustezina. Hori da. Ikusi zaitugu. Eta zurekin gauden. Bai, eta ikusi ditugu ere bai zure familiakoak. Eta gomidazten zaituztegu, eta bai gu, eta bai zuek horrelako umore mota ikusten baldin baduzuek, salatzera, eta zuek ez egitera. Hori da. Ze jende askorek hori ikusten duenean, ze pentsatuko du, ez? Guazen egiten gu bai beste bat, ez azkenean izaten da, bat azten egiten, eta hurrengoa horrelako gauzak asko goten dira, eta birala eginda eta... Hori da, eta gaixo bat iola ukatzea bere gorputza, bere existentzia bera, ez? Sufriaraztea, azken fina, ez? Konfiantzan aldu araztea, gezur esatea, hori bestea ezer oso dagoen lekuan, baina hori nahi gabe pasatz egiten da askotan. Bendik aurreran ikuste, baina olako umorea ikusi baino gehiago sentitu egiten da. Eta askotan ere da, barre urduriak edo egiten dugu, ematen duelako egin behar dugula, baina sentitzen da, noiz dagoen zerbait... Bai. Aldatzen joan behar da. Ez da eskubiderik alako... Eta aldarrikatu nahi dut esaldi hau. Ez dit graziarik egiten. Hori da. Hori, jendea zinera da hori izaten. Ze asko isildu egiten dira, eta batzuk barre egiten dute, bai, dana daudelako barrez, eta azkenean ja, ez? Baina hori ere aintzineko gaian, ez, bezala, ez? Hori da. Ez baduzu deus erraten, edo kontra egiten da, onartzen duzu eta babesten duzu. Ez bate graziarik, eta izpotologorik ez dugu esaten telebistan. Baina isildu behar. Baina gure komunikatu ofizial honetan. Hemen, idatzi hori. Venga, hori, idatzi hori. Genuflexio bat zure alde. Hori da. Esta baten arabera, Espainiarrak dira hoteletan gehien lapurtzen duten europarrak. 80%ak onartzen baitu noizbait zerbait lapurtu duela. Datu hau ikusirik kalera atera naiz Nafarrei galdetzera, eta hauxe izan da esan didatena.
Esan bezala, Iruñeko kaleetara etorri naiz galdetzera, ea Nafarrek hoteletan ostutzeko ohiturarik edo baduten, eta Beatriz harrapatu dut. Bera ez da Nafarra, bera Bilbotarra da. Baina, kontatu idazu, Beatriz, ez duk inoiz hotelen batean zerbait lapurtu duzu? Ba, nosbait zeo zer hartu dugu, mitiko albornoz, Albornoza. Ez dakit, toaiak, baten bat nire amak, zer hartu zuen? Hoteleko txampu guztiak agian, baina beste logeletara sartu zen txampuzak hartzeko ez dakiz zer, eta nire ama, zertan zabiltza, eta bera, bueno, eske garaztik jarri da, neska. Eta, bueno. Orduan, ez zaitu harritzen esaten badizut Espainiarren 90%ak onartzen duela zerbait lapurtzen duela. Ez dit harritzen. Ez dizu harritzen. Eta minibarretan, minibarretatik edateko ohitura baduzu? Alkoholika bezala geratuko dut, baina bai. Egiten dut. Eta esango banizu 95%ak onartzen duela minibarreko edariak edaten dituela eta gero betetzen dituela urez edo zumuz edo horrelakorik egin duzu. Ez, hori ez, baina ez dira konturatzen hotelekoak edo? Ba, behintza saiatzen dira dirudienez. Ni badakit tipo bat hartu zuena hoteleko lanpara bat. Eta beretzera eraman zuen. Etzen barreza izango hori ezkutatzea, ezta? Lanpara bat maletan sartu zuen eta beretzera joan nintzen baten, bai, eta esan zidan, bai, hau, hotel batetik hartu nuen, gustatuko duzu, zer. Orduan, estadistika horrek dioena betetzen da. Betetzen da guztik, ni ikuste. Ba, nire kasuan ez dut inoiz lapurtu, baina, bueno, kasuren bat bai ezagutzen dut, bai. Ezagutzen duzu, igual ingurukoren bat edo lagunen bati entzunda, albornoza izaten da ohikoa, gero bufetetatik janaria gerorako hartzeare, bai? Bai, bueno, eta gero ere txampuak eta horrelako gauzak ere, bai, beti zain dira hori lehenengo gauzak, bai. Hori ere ohikoa da, bai. Eta gero minibarretan edateko ohitura baduzuzuk? Ba ez, izaten dira nahiko garestiak, osak, hobeto tabernak eta hori, bai. Ba, esango banizu, inkesta honetan onartu dutela 95%ak minibarretako edari hori edan, eta ondoren urez edo zumuz bete dutela. Nola geratzen zara? Hombre, batzutan pentsatu dute hori egitea, baina ez dut inoiz egin. Orduan burutik pasa bai, baina gero ez zara ausartu. Bai, batzutan bai pentsatu dut, baina, bueno, ez dut. Lagun Sudurgorriok, hauxe izan da Iruñako kaleetan jendeak esan didana. Eta zuek lapurtu duzu inoiz hotel batean? Nik lapurtu ez. Nik hartu bai. Hartu, ez? Nik uste xaboi horiek ordaindu daude, ez? Eta gainera, horiek jartzen dituzte haien publizitatea egiteko. Zeka, marka, hoteleko marka dago toki guztietan, eta hori jartzen dute hain zuzen ere hartzeko. Hori ez da lapurtzea. Nik xabona eta hori bai, albornoza eta ez. Baina hori jartzen. Ni egon ezen hoteletan uste dut ez dagoela albornozi. Hori da. Hori ja nibe, ez bai, eta minibar. Minibar behin bai, eta lagun batek, ez, nire itzean okurritu. Baina ondoko, ezkontza batera joan ginen, Kataluniara, eta ondoko logelan lagun bat, eta bete urez gero, eta ez nuen egin, Edatua dago. Denain, edatua dago publizitatearen hori, eta ni jakin nahi nuke, ea, zintzotasunez hotelera joan da. Kaixo, hartu ditzaket bertako produktuak dira publizitaterako edo jakin nahi nuke zein den erantzun. Nik uste dut, haiek jartzen dituzela propiozuk hartzeko. Erabiltzeko momentu horretan, eramateko edo nahi duzuna egiteko hori. Fernando joen bezalaxe, hori prezioaren barruan sartuta dago, eta agian albornozak ere bai, ze batzuk publizitatea dutenak hotelaren izena eta hori pentsatua dago ja, ez dakit. Hori beste kontu bat da ja, lanpara, toalla, ez dakit zer, almohada edo maindiriak gainera nahi dut, ebazten duena ebatzi. Nire ustez hori ez da ebaztea, ez? Lanpara eta bai, baina albornoza eta baroen zalantza, baina igual ez, ez? Hartzen duenak ere, zure izena hor dago, registratua. Ez dira zuzua, ez? Ez dago lapurtzen, hori toki batzuetara edo spa batera joaten bazara eta ematen badizute kit hori ja, suposatzen da zuretzako dela. Eta gainera, uste baduzu ez dute berziklatzen igual. Baina horrelako berriak... Tokiaren arabera. Tokiaren arabera, karo. Nik uste horrelako berriekin ere ari dira horrelako berantolaketa bat egiten horren inguruan, ez? Nik uste baudela Vox Populi diren edo sentimen batzuk, ez? Eta orain hau ateratzea, ez? Eta esatea toaiak hartzea lapurreta dela, orduan zertan geratzen gara. Hitz egin dezala hotelen elkarlan.
arte. Baina adibidez, hegazkinetan eta ematen dizkizuten mantatxo erdi transparente horiek, ja, suposatzen dute hori ez duzula horutziko, eta uzten baduzu botatzen dute zakarrontzira. Trenetako kaskoa. Hori da, erabiltzeko eta kasi botatzeko produktuak oso txarrak direlako, baina, bueno, batzuk berre erabiltzen ditugu, gauzak erabiltzearen aldekoa garelako behin da berriz apurtu arte. Baina hori ez da apurtzea. Baina, bai, Espainian nik uste dut, ohitura horiek oso edatuta daudela, pentsatu nahi dut hemen ez horren beste, hemen sanoagoa garela. Urrun gelitzen zaigu. Baina Espainian olako pikareska gauza guztietako, berdin masterrak egiterakoan, tesiak egiterakoan. Pikareska deitzen dute, lehen igual literaturan eta bazegoen pikareska. Gaur egungoa ez dakit pikareska deitu. Pikareska gehiago. Bai, Bastia eta Kitxo ez, baina hori Bai, ez, hori Cervantesen garaipa. Edo lan egiterakoan, berandu iritsi eta azkarrago atera eta ezakizer eta gauzak errekurdi egiterena, eta hori Espainian ikuste dut, toki batzuetan bederen nahiko edatua edo dagoela. Pentsatu nahi dut hemen ez horren beste. Ez guazen beste hotelera, hemen guaz gehiago etxe ruralera, eta orduan landetxera, orduan hor ja, beste. Eta hemen gazta ordaindu behar bada. Hor gazta dugu. Tomatea, niri dena den xaboi txikitxo horiek eta hotelekoak eta ni gustatzen zaite eukitzea, zegeo joaten zara nonbaitera, eta eramaten duzu xaboi txikia ez eramateagatik. Gero ezin duzu eraman aldia, horretarako etortzen dira. Motxila sartzeko dira, zuk ordaintzen duzu eta zureak dira, ez? Hori da. Galdetu mesedez recepzioan, urrengoan galdetu, Hori bai apunta bai. Aber sartzen den, aber hotelen... Eta recepzionistak esan dizu, anda, galdetzen duzun bakarra izan da, anda, eraman, tori nezu gehiago. Tori beharra duzula. Bai, nik horatzen dut Kuban esate baterako, egoera oso desberdina da. Baina, kalean jendeak eskatzen zizun, jakindazu hotel batean zen dela, mesedez, emanen didazu gero jango gauzak eta egoera gogorrak eta orduan hartu zure gelakoak, ondoko gelakoak eta bestei esan, turista guzti esan naizue, mesedez, biltzen ari gara gero emakume honi emateko edo familia honi emateko. Hori bai. Kasu horretan baita toaiak eta lanparak ere batxiko dituzke. Bai, horretarako bai. Lagun Sudurgorriok hauxe izan da guztia gaurkoz. Hurrengo astean itzuliko naiz albiste gehiagorekin. Bitartean, txintxoak izan. Agur! Pura Maia. Aio Maia, hurrengo arte. Orain guazen satiraren txokora. Hemen daukagu irudi batzuk. Hemen Mona Lisa... Mr. Lisa edo Mrs. Lisa, zer da, Mona Lisa bin? Ikasgai nagusia edertasuna erlatiboa dela. Bai. Dela den, emakume honen inguruan zenbat teoria atera diren, ezta? Lehengo egunean esan zuten mediku batzuk edo, aztertu egin dutela, zergatik ote duen kolore horiska hori, eta ezakiz ze gaixotasuna eta zioten, baina, enegarren gaixotasuna. Edo... Edertasunak ez du... Nola zen, kakeria alertari hori. Diarrea alertorra. Edertasunak ez du, dena den hori kuriosa emakume honi deitzea, ez? Azkenean, baina, suposatzen delako, benetako emakume batetan oinarritua dagoela. Suposatzen da. Bai. Giokonda. Kusi duzu kuadroa benetako, ze txikitxoa benetako. Eta ze ongi babestu dagoen, Hori da. Ze ongi babestu, Bai. Beira zengi babestu, Hau, bera bakarri babestuta. Dena nik duela gutxi ikusi nuen, eta baina hor, ez zegoen ikustu dut inor kuadroari begira horrela, mundu guztia mugikorrarekin. Mugikorraren bidez. Bideoz. Disfrutatu gabe, ez? Nik usi nola orduan zen mugikorrik, hola, matematik izango zen. Osa, margotu berritan, ez? Erratzen, zer modu zaita galdetzen ere kuadroa? Zer modu zaita? Segiola, ranio segiola. Bea, gustatzen zain nire. Hori hona da. Bai. Naturala. Hoixe, goizteko sortxietan, jokondak izpiluan ikusten duena. Lehen guazioan zinenean, denak argazki atratzen da. Zer izate? Flasazrak. Ero jaietatik gero, ez? Rezaka non dago kuadro originala? Parixen, Lurrean, barruan. Lurrean. Bai, inaga luzea dagoen tokian, hain zuzen ere. Baina zaila da ikustea zu bakarrik, ez da? Beti dago jende ez figuratuta. Imaginatzen dut horretarako
gutxienez izan behar duzula Meol Rey. Bai. Edo Angeles Diamonios edo pelikula grabatzen. Hori da, bestela. Mesedez utzi ni bakarrik Mona Lisarekin. Gozatu nahi dut bere presentzia. Kontu bat daukat, persona da. Ez que nik ez badut bakarrik ikusten, ez dut berdina sentitzen. Ni itzeit iristen. Ez aiz iristen, bere begira da behar dut. Behar dut, nire denbora behar dut, konektatzeko bere begira. Begira da, eta bere aurran genuflexioa egiteko. Hori da. Bueno, amaitu zaigu denbora. Eta, bueno, ja, espero dugu ondo pasatu duzula gurekin. Ai, oso gustu, da. Baina, ibili gara Louvre, ibili gara McDonald's. Ja, atzen du ginen, McDonald's. Genuflexioa, honen egiteko genuflexio batzuko. Oso gustora zuekin, oso saio polita egiten duzue, oso freskoa, humoretsua eta, bueno, krak batzuk zarete. Mila esker freskoaren Borrituko gara. Eskerrik asko gurekin egoteagatik, eta bueno, zue bai, gurekin beti egoteagatik, eta danoi, eta bueno, baina batez ere, zuei, gurekin egoteagatik, eskerrik asko eta arratsaldeon. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.